Kaixo, arratsaldeon. Gaurkoan nire txikitako pasadizo bat. Badakizue, gu izatez ez gehala debarrak, asko txitxik etorri ginen, oindala urte mordoa bat alare. Baina izatez, gurasoak andoindarrak ditugu, Goiburu izeneko auzo batekoak. Goiburu da baserri auzo bat, Andoainen. Eta han alkartzen ginen familiako guztiak, gutxienez urtean behin, bertako festak zianean, abuzko hasieran. Orduan, baserritik atatzen ginen zen mahai luze horietakoak, eta bertara eramaten ditun bankuak, aulkixak, hondartzako tunbona horietakoak, eta han bazkaltzen gendun. Eta bazkal onduan, gizonezkoak ohitura ezakaben, tabernara jotekoa, eta euren kontuak eta kontatzera, kopa bat eta apuro bat hartzen zen bitartean. Umiak berriz, frontoian egitzen ginen, handikan metro batzutara zegoen frontoi txiki baten, hantxen pelotan. Eta andrazkoak berriz, gelditzen zian, hantxen mahai inguruan, berriketan, nekatu eta lo hartzen zeden arte, ziesta intzaliak zian eta. Halako baten, nik 10-12 bat urte izango nituen, eta gu frontoian jolasian genbiltzala, bapatian andrazkoak barrez. Baina barrez. Barrez algaraka eta etziala isiltzen ordia, ez pentsa, luze barrez. Eta, klaro, ni sekulako kuriosidea sortu zidan, ze demontra dabiltza andra horiek ordia, ze demontra gertatu da, hainbeste barre, hau zabal, itxeko, ezta? Kontua, pixkanaka, lotatzen juntzian neurrixan, gerturatu nintzen ni bertara, eta nire izebak zeukan aldizkarixa hartu nun kontura gai nintzen aurretik, han idatzitako zerbaiti buruz aiziala barrez. Hartu eta aldizkarixa, eta han nun irakurtzen duten. Eisenhower, Ruandako bere tropak bisitatzera ziokoala. Eta hori jakinda, bertan zauan gobernadoriak, ongi etorrixa inbertzitzakola Eisenhowerri. Orduan, hango handriak nahizun, errepidean albogonatan jartzia, eta bat abestiaren onduan jarria, Eisenhowerri txalo, itxia eta agurtzia. Baina problema bat zaua. Eta problema zan, hango handriak, tribu hartako andrazkoak, erropari gabe biziziala. Erropari gabe, pilutzik, narru horritan. Ia da, mundura etorri zen bezalaxe. Baten batek akaso eukiko zuen kontu koilaren bat, edo besten batek igual baitaren narruzko gerriko txoren bat. Baina bestela, haiek, lasai bizizian olaxe, inolako problemaik ez. Hola ezintzala, hori lotxagadekeri izugarrixa zela, eta jantzin bertze dela Eisenhowerri ongi etorri xeitiko. Tribuko buruak, ez zela bate problemaik, gobernadoriari. Lortzeko berak, haientzako gonak eta erropak, eta haiek jantziko zituela, lasai egoteko. Eta holaxe ba, gobernadoriak eta misiola isak eta inguruan zebiltzanak lortu zituen andrazkoentzako blusak eta gonak. Eta holaxe, dana prest, dana txukun, dana bere tokixan. Halare, aliatu da eguna, Eisenhower etortzekoa, eta zerra eta minutu gutxi batzuk falta ziala, zer da nun konturatzen dian, andrazkoiek errepidean alde banatan jarrita, bat abestiaren onduan, zer da eta gonak bai, baina blusari gabe etorri diala, ez zitzaizkiuelako, batera gustatu. Gobernadoria dana apurauta, olako gertaera transcendental baten noski, olako piurakin agertzia, deitu dio, berriz ere, zeari, tribuko buruari. Eta arek ziurtatu dio lasai egoteko. Tribuko handrien buruzagisak agindu diola, baiet tapatuko dituela bularrak eta lasai egoteko. Holaxe, iritsi da momentua, ja ez da bazerreinik, eta konfiantza guztixakin, Dator Eisenhower bere jipian eta pasatzen hasten denean, imaginatu dezakezu ze aurpegin jartzen duen, bularrak tapatzeko, andrazkoak banaka, gonei heldu eta begitaraino grazia hundixenarekin ikotzen dituenean. Eta fini. Ondo izan, egun ondo bukatu, jo.